badaude gauza asko Euskadi eta Katalunia, Katalunia eta Euskadi aman komunean ditugunak. Orain, gaur, betetzen da, 1923an, aliantza irukoitza delakoaren akordioa, Katalan, Euskaldunok eta Galiziarren arteko akordioa izuzen ere. Hori izan zen, gero, 1923an, gauzatu zen Galeuska akordioa. Ez inaztu ez da ere, Agirre lehendakariak Kataluniarekiko izan zuen konpromisua. Agirre lehendakariak zion Euskadi beti Kataluniarekin. Eta baita ere, azpimarratzekoa da, 1918an, hemen Bartzelonan, sinatu genuen Bartzelonako adierazpena. Katalunia eta Euskadi, bi herri europearrak gara, bi nazio europearrak gara. Eta eskatzen duguna da, aitortza, errespetua. Eskatzen duguna da, geure etorkizuna, era librean, era demokratikoan eta era baketsuan, erabaki ahal izateko eskubidea. Badago beste gauza bat, badugu beste gauza bat amankomunean, eta da, guzti hori lortzeko, geure interlokutore nagusia Estatu Espainola dela. Beraz, aurrekari horiek kontutan izan da, negoziazioa, elkarrizketa eta akordioa izan behar da bidea, geure eskubide justu eta demokratiko horiek lortzeko ahal bideratzeko. Zorionak Eusko Alderdi Jeltzalearen partetik Kataluniari eta Kataluniako herriari.